etorkizunak katatuko ditugu, erasmatzen dituzuen. Oso potoloa da bere basurdekin, indarrak emateko edabearekin. Komikin agertzen da bere laguntzokin, bere izen guztia bukatzen da esakin. Bai, feliz da. Telebistan dago eta ikus dezakezu, lorezatean dago pentsatu ezazu, eta toki argitan ikusiko duzu, provokatzen baiozu, mina emango dizu. Zein da? Bai, Maider Lea da. Aurreko eta hauengo bi bertxoetan zian ona eta txarra, eta ona itxalen berrizu eta txarrai txistu. Tximu bat ikusi deu tximu. Tximu bat ikusi deu, handeko zitzetan gainera, indiru bat begian, lazain azala bota, dizkiburutik kanbera, eta orain gabiltza, medikutatian, eta orain gabiltza, medikutatian.